Arratsalde on deizuela, Leioako Sarriena futbol zelaitik. Uztaiak 27 dauzka, eta gure taldeen euskal taldeen aurre denboraldiak aurrera jarraitzen du. Gaurkoan ere, Atletik izango dugu protagonista nagusi, denboraldi aurreko 3. partida jokatuko dute Ernesto Valverdere mutilek, eta gaurkoan aurkaria, lehen mailako talde bat izango dute Gijongo Sporting hain zuzen ere. Ez dakigu, kasualidadea den edo patuak hori nahi izan duen, baina lehen jardunaldian Liga Txapelketan, abuztuaren 21 arratseko 6 eta 4 ere, elkarren aurkarituko dira, baina Juanan, oraindik horretarako asko falta da, arratsalde on deizula. Bai, arratsalde on, ondik asko falta da, ez? Ikusi behar dira gaurkoa, proba besterik ez da, bientzako, eta gainera ikusten danez, gero Jamaikakoak eta komentatuko ditugu, baina Jamaikako horretan ikusten dira proba gisa hartu dituztela, eta nik uste talde horretatik logikoa da, ez horre denboraldian gaude, eta ondikan denbora asko falta da liga hasteko. Normalki ohituta zaudete, hemen Naxari eta biok arratsaldeko 4 aldera azaltzen, larun batetan, eta ez da horrelako jendetzarik egoten, gaurko egun berezia dute Leioan antza, izan ere mukuru topera dago Leioako Sarriena futbol zelai hau, eta ziur ikusle askorentzat ere, zita berezia dela. Bai, zita berezia izaten da, ez? Atletik gertutik ikustea beti izaten da berezia beraientzako, eta nik uste talde horretatikan jendeak erantzun du, ez? Jendea zelaia beteta dago, iruditzen zait talde horretatikan irudi polita dela, eta repartidon bat ateratzen den zelaiare oso ondo dago, urestatzen ari dira bizka batote, gura aldia zoragarria daukagu, guretako ez da bate hona, ateratik guztiak ematen diolako pare-parea, baina iruditzen zaite alde horretatikan egun polita izateko aukera daukagu. Halaxe da bai, eguraldi ederra dago, partida ere ederra eta gaurkoan 2 partida berdindu ostean garaipena nahi dute Ernesto Valverdere mutilek, hauetxek, hasieran ezarriko dituen 11 protagonistak Valverdek. Iraizoz izango datean, Gerai, Oskar Til, Xabi Etxeita eta Saborit egonen dira atzealdean, Besga eta Elustondo zelai erdian, Eraso Mikel Rico eta Guillermo aurreratuago, eta gaurkoan aurrelari erreferentzial, Borja Bigere izango da. Egalean dauzkazue zeintzuk dauden. Aulkian, hoiek beste talde baten ordezkari eta ikusiko ditugu ziurrenik atsedenaldiaren ostean eurak ere lanean. Hoietxek talde zurigorriak gaurkoan ezarriko dituen momentuz bederen 11 protagonistak ikus ditzagun zeintzuk diren, Abelardok jarri nahi dituenak edo jarriko dituenak talde eraberritua da, Gijongoa, berrikuntza askorekin eta hauetxek hasierako protagonistak. Kuellar izango datean, Zifre, Jorge Mere, Victor Ruiz eta Isma López ezagun zahar bat atzealdean, Moi Gomez eta Nacho Mendez egonon dira zelai erdian, Carlos Castro, Jaime Santos eta Juan Mera. Apur bat aurreratuago eta golaren arduradun, udapartean Kastillaldetik iragan denboraldian espainolen egon ostean etorritako Burgi izango da, golaren arduradun. Hoietxek bakoitzaren 11koak, eta hauren notizia dugu, informatiboetan lankidek aipatu digute, eta hementxe dugu Fernando Amorebi eta berriro ere bueltan, astelenean Mareon ikusi genuen argazki ateratzen Sportingeko umeekin eta protagonista. Bai, berriro ere, eta azkenean destinoaz esaten duen, lehenengo partida jokatu behar dena Sportingino, jokatzeko aukera balin dauka gutxien eta Atletiken kontra izango da, Eta gainera, Bizkaian gainera izango da, eta baita ere, beharentzako berezia, hondik eta berezitasun handiago hartzen duen partido honek, ez? Baina, hori da bat, haude berrikuntza batzuk Sportingen batez ere, eta gero ikusiko dugu partiduan zehar jokatzeko aukera dauken Amorebitak edo ez, ikusiko dugu nola dagoen, eta, espero ezagun, batez ere, ritmoko partidu bat ikustea, ja poliki aurre, moraldia aurrera dijoa, eta jendea hobeto prestatzen ari da, eta ginen talde horretatik ere, biak eskertuko dute ritmo pizka bat izatea, eta oso gutxi gelditzea jokoa, Hori da Ernesto Valverdere naia, alegia taldeak bisitasuna txispa ateratzea, eta gaurkoan nor da nor joko horretan bezala, batzuek kanpora joan beharra daukate ala beharrez jokalari asko dauzkalako, eta gaurkoan ziur bere liburukian aterako dituela Ernesto Valverdek ondorio batzuk. Aipatu, deialdian sartu ez direnak, hor ikusi ditugu izenak, baina ez direnak, batetik Kike Sola, horrek harridura sortu digu aurreko larun batean ere etzegoen deialdian, gaurkoan ere ez, eta bestea, Ibai Gomez izango dela Jago Herrerinekin batera, Jagorena normalagoa beste bi atezainek ere berdin parte hartzeko, Kike Solak sortu digu atentzioa. Bai, lehenengo partiduan, Hueskareko partidu horretan, bigarren zati txusiago izan zen, eguraldia batez ere,
baldintzatu zuelako partidua, baina partidu horretan ikusi genuen, eta gero gaur ez dugu deialdian ikusten, eta ez dakit erabaki hartuta ongo den ala ez, baina arraroa egiten da ez, postoa irabazten nahi diran jokalari hauek ez ikustea, baina iruditzen zaite erabaki horiek izaten dira, ikusi dugu baita ere, atezainak ere aldatzen nahi diala, denak jokatzeko aukera izan dezaten, eta horre zer ikusia izango du ez. Baina, nik uste dut entrenatzaileak ez dugu izango ziur badakila zenekin gelditu zenekin ez, baina, nik uste dut bideratuta izango dula denaz. Ziur, gainera partiduetan soilik ez, entrenamentuetan ere ondorioak ateratzen dira, atera behar izaten dira, eta bitartean hortxe duzue irudietan, Ernesto Valverde, atletik taldeko atezaina, eta pixkanaka, De Burgos Bengoetxea nolabait kolokatzen ari da, bi taldeak ja egoki ari dira zelaian jartzen, eta lankidei aipatuko diegu monitore arazo txiki bat daukagula, hori ere partida hasi aurretik konpondu daiteke hainbat hobeto. Hortxe ikusten dugu Abelardo Fernandez entrenatzailea ere, berarentzako ere denboraldi, ematen du gutxiago sufritu dezaken hoietako izan ere, iragan denboraldian dirurik ez zuten, aurten badute dirua, baina merkatu ez dago errez, Juanan. Ez, azkenean gutxi sufritu, lehen urtea baino gutxiago sufritze bali magote ez da seinale txarra izango beraientzako ez, baina aurten sufritzea tokatu zaie, seguru. Hasi da partida, eta Sportingek atera du zelai erditik, erasoa antolatzen alegindu dena, Moi Gomez izan da, hau aurtengo berrikuntza nagusienetako bat, Gijongo taldearentzat, sasoi batean Villarrealean ibilia, iragan denboraldian Getafen ez zuen behar bezala aprobetxatu, orduan Eskribaren esanetara hasitako garaiura, eta orain beste aukera bat izango du lehen mailan, Sporting Gijonek beretzat fitxatu nahi izan du, eta hori ekarpenetako Atletik erasoan da, Guillermo kikutu du, atzerantz Borja Villerarentzat zioan baloia, baina ezerezean geratu da, eta pausa eta lasaitasuna ezarriaz berriro ere Atletik. Saboritek eman dio baloia Etxeitari, Geraida baloiarekin, berriro ere Zornotzako mutilarentzat, eta honek Rik Saboriti eman dio, gaurkoan egalean ikusiko dugu, iragan asteazkenean Hueskarekin zentral postuan ikusi genuen Enrik Saborit, eta probalanak egiten denekin, izan gazte, izan zailduago. Mikel Rikok Etxeitak Saboriti badirudi iruko dibujoa ezarri duela, hori da behintzat hasieran ikusten ari garena, bat jokalariak aurreratuago, Mikel Riko basauritarrak hartu du baloia, honek Javi Erasori, Naparra nolabait kiskin egiten alegindu, baina ondo moztu dute Sportingeko jokalariek, eta asturiarrak dira orain erasoan, egalera begiratu nahian, Jaimerentzat zioan zuzenduta baloi hori, ezerezean geratu da, eta Juanan, erritmoarekin hasi da partida. Bai, puntu batekin hasi da ez, nik uste horri heldu behar zaiola, oso desberdin biak, Sporting ikusten dugu bi lerro egiten ditula laukoak atzean da zelai erdian, eta gero goian Jaime Santos da Carlos Castrorekin jokatzen du, pixka bat taktikoki desberdintasuna Atletik bestera batea jokatzen du, ez iaia referentzi batekin, ez Guillermo Goian referentzi bezala, Borja Bigera bigarrengo aurrelari bat, baino pixka bat gehiago bera etorriz. Bai, eta hemen erronbo bat bezala ikusten dugu, alegia 3 atzelarirekin da Atletik, gero erronboa, eta erasoan dira Valverdere mutilak, hori da dibujoa ez da, 3. Bai, azkenean dibujo atzeko lerroan Gerai eskubira karrita dago, ez? Egalean askotan probak egin behar dira baita ere, ez? Erasoke aurreko Girondizen aurka erasoke jokatu zuen hor, eta nik uste alde horretatik ere Ernesto proba batzuk egiten ari da, ikusteko aberre Oscar de Marcos ez dagoen zen jokatzeko aukera daukan hori ikusi behar da baita ere, eta iruditzen zait alde horretatik ez da hola arazorik ez? Horre Atletik egin behar duena da, bizkat aurrera pauso bat egin, ez? Garbi dago, Geraik, Etxeitak, Gilek eta Saborit egiten duten lerro bat, gero beste lauko lerro bat egiten da baita ere. Ia, ez? Eraso eskubian, Mikel Riko eta Elztundo barruan, bezga, bizka bat eskerre galera atera eta, proba batzuk egin behar. Hori da, eta gaurkoan
Guillermo, aurreko astean egalean ikusi genuen, Guillermo gaztea, aldiz Borja Bigera aurrelari erreferentzial eta orain apur bat atzerago, punterdi lan hoietan zuk aurretik adirazi moduan. Atletik daba, erasoa eraiki nahi duena, Borja Bigera baloiarekin hor airez eman nahi zion, baina ondo aldaratu dute, Gijongo Sportingeko ordezkariek ezin kontrol eroso bat ezarri, gaurkoan kapitainaren iduneko horrekin Isma López daukagu, udaberrian izan ziren zurrumurruak, Lezamara bueltatu ote ziteken azkenean edo momentuz bederen mareo aldean geratu da, Abelardoren esanetara, eta esan behar da oso kutxun dutela, Gijon aldean, sasoi batean Lugon ere ikusi genuen jokalari nafarra. Jaime da baloiarekin, bera da agian parte hartze gehien izan duena, momentuz bederen Sportingen aldetik, eta Atletik momentuz ondo kokatua da, dio uzten Abelardoren taldeari behar bezala aurrera pausua ematen, Gazilek ez du behar bezala kontrolatzerik izan, eta baloia gorka iraizotzen zen. Azkenean Atletik nahi duena bizka zabalik jokatu, ez? Eraso eta zaboritu asko zabaltzen dute egalak eta taldearen lekuak, ero Jeraik etxeitak eta Gilek iruko horretan, edo batzutan iruko bestan laukoa, Bezga eta Elustondo pixka bat lagunduz, Mikel Riko askatasun pixka bat gehiago, lekuak eta hartzeko, Bigerak puntar dilanak egin ditu Guillermoren bizkarrean jokatuko, nik uste dut proba batzuk egin behar dirala, ez? Eta bueno, orain da gaina garaia probak egiteko. Claro, egin behar da, ez? Hor garbi dagoena da, zerbaiten bila badabilela, ez? Jokalari batzuekin erabatea jokatu, besteekin beste erabatera. Guillermok Saboriti eman dio, Saboritek erdirak eta Mikel Riko iritsi da, baina ez du behar bezala kontrolatu, eta Jeraik botelasterrean kanpora jaurti du. Hortxe, Atletiken lehen gerturatzea, bitartean oraindik jendea kokatzen ari da zelai inguruan, eta zieran aipatu dugu moduan jendetza gaurkoan, Juanan. Bai, pila bat. Nik uste dut ondo dagoela, erantzuna oso on izan dela, lehioa gustora egongo da alde horretatikan. Betanan behar izaten delako, ez? Denboraldia... Luzea izaten da. Luzea, biharren baina denboraldia luzea, bihaiak bestea gar, da beti zerbait gehiago kitzea ondo tortzen zaio da nahi. Itzalean kokatu duen horiek sortea, euzkipean daudenekin alderatuta. Borja Biguerak, aterako du baloia. Area barnean jokalari mordoska ikusten da Atletikekoa, Sportingekoak horiek defendatu nahian Borja Bigueraren erdiraketa antzusamarra. Epaiak ezerezean utzi du jokaldi hori. Gero baita ere kontuan arduzuk izan duzu bezala, ez liga bitalde hauek alkarren aurka jokatzen dutela baita ere, ez? Eta batek igual erakusten duzu ze gertatuko den, da besteak igual ez du nahi erakustea nola jokatuko duen, eta bueno, olako gauzake... Ez da komeni fitxa guztiak... Denak, ez da lehenengo guneaz dago erakusterik, ez? Hori bizitzan ala izate omen eta futbolean ere bainoski. Gainera, ipatu Aritza Duriz eta Mikel San Jose, Espainiako selekzioarekin, Frantziako Eurokopan parte hartu ostean, bihar itzuliko direla, eta hoiek ere ez dakigu titularra izango dira, baina izango dute zer esan lehen jardunaldirako. De Laporte falta da, Girontizen jokatu eta gero bizka atxeen hartu du berriro ere, Raul Garziak ere bere arazoekin eta bar makalago dijoa, eta bueno, azkenean jokalari batzuk falta dira, ez? Kasu honetan 11 kortan sartuko dira, ez plantilla lehenko dira, bezik eta 11 kortan sartuko dira. Atletik ba, erasoa eraiki nahian, Rik Saboritek Gustondorekin ikutu, Beasa indarrak alka egin ostean baloia kanpora joan da Atletikentzat izango da baloia, aipatu hemen parte hartzen ez dena, eta ja atzo notizia atera zena, Unai Lopezen kasua, bera ere Leganesen izango da, Bustintzarekin batera, kasu honetan utzita.
Hortxe Burgi eta Jerai, Kastillatik etorritako jokalariak area barnean sartu da. Eta penaltia bai. Penaltia adierazi du Gijongo Sportingen alde, iragan denboraldian Espainolen aritutako jokalaria. Kastillatik joan dena, Gijon aldera, Burgi 14 zenbakiarekin, Jerairi ondo hartu dio aurre, lasterkaldi oparoagoarekin. Eta gero... Nik uste de falta kanpoan dela. Bai. Lurrera barruan erortzen da, baina iruditzen zaite falta kanpoan dela. 9. minutua ba, eta penaltia 11 metrotatik. Gijongo Sportingek edukiko du markagailuan aurreratzeko aukera. Burgi jaurti, Gorka Iraitzotzek asmatu bai, baina huts eta bateko ezarri du Burgi jokalari gazteak. Lehenengo jokaldia da, pixka bat iristen dirana area inguru horretara, zelai erdia pasatu dutena baloia kontrolatuta, ez? Kontrara zoan lekuzkanpo harrapatu ditu atzeko lerro horretan. Zeratik azkenean erasaun Atletiken zeo, Atletikek baloi hori moztuta askar jokatu, pase batekin atzelaren bizkarra bilatu eta penalti hori atera du, baina iruditzen zaite kanpoan, nire ustetan kanpoan. Hementxe ari dira Mikel Rico eta Enparauak epaiarekin hitz egiten, baina bueno, erabaki hori hartua dago, oso eztabaidagarria zalantzari gabe, jende asko tupustean harrapatu du erabakiak, baina kontua da huts eta bat Gijongo Sporting aurretik dela markagailuan, eta denboraldi honetan, 3. aldiz aurkari aurreratzen dela Atletiken aurkako partida. Hueskan ala gertatu zen, Girondis 2 golez aurreratu zen. Bueno, gauza konpontzeko daude, hortarako da, proba hauek hortarako dira, Justen dena atzeko lerro horretan, mairuko defensa horrekin, biraile bikin jokatzen dute eta ematen du hori kontrolpean izateko aukera hobea dagoela, Baina, eskat lekuzkan parapatu ditu, jokalari batzuk. Jokalariak ikusleak eta denak. Borja Bigera da baloiarekin aurrera joan nahi duena. Isma Lopezek nola edo ala aldaratu. Atletikentzat izango da baloia. Jeraik aterako du. Erasok aterako du Egaletik. Eta hortxe orain Mikel Rico gazteekin apur bat hitz egiten, horretarako ere noski balio dute partida hauek. Jerai atze aldetik ekin nahian. Erik Saboritek kontrola antzu samar baina berreskuratu du baloia. Sportingentzat. Sporting naiz eta minutu hauetan oso gutxi hurbildu irezazen inguru horretara. Ondo kakatuta dago, ondo lotuta dauka pixka bat Atletik egiten nahi duen joko hori, Eta gero jokalariak ere, indikan ez dute hartu behar diran lekuiek ondo hartu, eta pixka nahi dutena da, oso zabali jokatu, Zabaltek eta Erasok zabaltzen dute. Gero zentrala baloia dutenean, horiek bestaldeko egalera jokatzeko aukera izateko, eta baina baloia barrutik oso gutxi ikusi dugu, Bezgak oso gutxi ikutu du baloia barruan, Elustondore oso gutxi ikusi dugu, eta horre 11 minutu hauetan dana Egaleti dijoa, ondo dijoa. Guillermo. Berriro ere Egaletik, eta beste aukeratxo bat Atletikentzat, oraindik ere garbitasun handirik gabe. Eta hori ere bada, oraindik argitzeke zalantza, Saboriten afera, espaldi ikusi genuen De La Fuenteren esanetara ostean zigandaren lehen urteetan ere bai, asko eman zezaken jokalaria, eta orain berriro ere, patuak beste aukera bat eman dio. Bueno, azkenean, zurea da jokalaria, beti aukera bat eman hartzaio, Kanpoan egonda, aurrera poso bat eman duen, hori ere kontuan hartu behar da, gero taldeak ere zeratara jokatu behar duen, igual jokalaria proposa da, horrela jokatzeko batez ere, askatasun gehiago horrekin, teknikoki oso jokalari hona delako, eta baina, azkenean hau hortarako da, aurre denboraldi bat probak egiteko da, jende asko dauka taldean, eta poliki gutxituko dira, Zalantzari gabe. Berriro ere Enrik Saborit, baloiarekin. Dutu Gorka Elustondorrentzat bat biko egin, Beasaindarrarekin, atze alderantz.
Esgak du baloia, Guillermo alegindu da gerturatzen, baina epaiak Victor Ruizen falta adierazi du. Osa garrantzituena partiduan zehar ikusten ari gara da Atletin agur jandu jabe dela, ez? Hori bai. Naiz eta galtzen egon, jokaldi baloi luze batetik, ez da jokaldi izabatea izatu, baizik eta baloi luze batea aprobetxatu dute. Penalti hori egite batetik eta baloia barrura sartu eta aurretik ikitzeko markaia, baina jokoan eta alde horretatik egin uste Atletik hobeto dagoela. Eta orain Ernesto Valverde haserre, pazientzia eskatzen zion Borja Biguerari, bera ikusten dugu, faltak ateratzen, geldikako baloi hoiei norabidea edo bizitasuna ematen ez dira, ondo elkarru lertu, Borja Biguera eta Javi Eraso. Batu dugu, berrikuntzak asko dituela Sportingek, bajak ere bai, handiskoak, eta hoien artean Joni, Halilovic eta Sanabria. Elkatzeko batzuek. Jokalari garrantzituak izan diranak, ez? Fernandez eta hoiek ere falta dira, eta nik uste talde horretatik ere jokalari garrantzituak izan ziren aurreko denboraldian. Baina bazekiten, ez? Batu gutxita etorri diralako, beste batzu merkatuan egon diralako, Joni adibidez merkatuan abenduan bazegoen, eta denak horren atzitik biltzen momentu batean, jentea talde asko aipatu ziren, eta logikoa zen, ez zuela Mareon jarraituko. Ez, eta beste talde batera joango zela, eta azkenean horiek gertatzen dira, eta aztu berriro ere, jende gaztearekin, jokalari gazteak, eta ze fitxatzeko aukera daukazuen, nor asmatu, ondo asmatu, eta berriro talde itxuroso bat egin, eta lehiakorra izan da taldea, eta lehen komentatu guna, ez? Aurreko demoraldia baino gutxiago sufritu bezala taldeak, ez? Bai, hori izango duten noski asmoa. Gorka Lustondo, zelai erditik gaurkoan baloia mugitu nahian, berrirore egalerantz, Enrik Saboritentzat. Etxeita, Ikel Rikorekin ikutuaz, ondo egin dio izki Moi Gomezi, basaurikoa doa aurrera, du ordea argiunerik orkoan aurkitu, eta baloi hartu duena Kikongo Sporting da. Asturiarrak orain, motzean ikutuaz, Nacho Mendez. Zertzela da interesgarriak utziaz, zelai erdi horretan. Oso desberdina da baten da beste jokoa, ez? Sporting jokoa hankara da. Oinetan baloia beti, baloi luzea erabili dute bakarrik kontraosa sortzeko, eta Atletik luzeago jokatzen du. Atletikek paseak eta luzeago dira, eta guztiz desberdin. Eguna eta gaua bezala dabiltza, eta gaurkoan aurreko astekoarekin alderatuta agian erosoago edo lasaiago edo bere habitat horretan Borja Biguera ikusten dugu. Borja beti puntardi leku horretan eta lan hori egiten eroso sentitzen da, ez? Eta gainera hortikan asko sortzen du berak, teknikoki oso jokalari ona delako, eta ez? Gertatzen dara, ez da larreza izango nukatzea, ez? Berakin behar duna da, oain irabazi behar duna Atletikan gelditzeko, partido honak egin, taldean ondo egon, eta haber posible dune lehenko talde honetan jarraitzea, eta bestela, beste lekoa bilatu behar, ez? Baina asmatze bali madu bizka bat berak eta konfiantza hartze bali madu, nik usten dut maila emateko aukera. Hundiak egiten ikusi gara, leku horretan Gasteizaldean, baina beste maila batean ere bai. Beste aurkari batzuekin. Beste aurkari batzuek eta beste kompetentzia batekin. Bai. Gorka Iraizoz, atzealdetik, Javi Etxeita. Oso zabalik, Pinda Jerai oso zabalik jokatzen dute, Saborita Erasotik eta zabalago daude eta aurreratuago, oin ikusten dugu berriro ere. Ikusi du Javi Eraso, puntatik puntara dabiltza. Mikel Rikok Jerairekin, Javi Erasori begiratu, baloia ustez Bigueraren gara zioan. Buena. Baina ezin. Hiru laurdeneko hori apurtzen saiatu eta orain baloia duena Besga.
du askorik ikusi. Ikutu dotorea Guillermorentzat, Itxu Cuellar sasoi batean, Eibarren aritutako atezainak bere ganatu baloia. Kanpore bat zegoen. Baina, bueno, zerbait desberdin egin dute, ez? Galetara bota beharrean barruti jokatzeko aukera, horrek uste dugu, metrotxoa badagoela. Eta jokoz kanpo argia dela, eh? Baina zerbait desberdin ikusi dugu. Bezgak barruti jokatzeko aukera hori izan du, eta pase, ono, hene garbi dagoena da, Sportingek garbi dauka nola jokatu behar duen, da nola jokatuko duen demoraldi osoan, Atletikek ikusten dut probak egiten ari dela. Gainera, horrelako aurrekontuak izan da, erosten diren fitxak ere, joko molde horretarako izaten dira normalki, ez? Bai, normalean, bai, ez? Normalean, bai. Gero ondo ateratzen den gaizki hori beste gauza bat izaten da, baina normalean hortarako ikartzen duzuna hor sartu behar, ez? Arratseko momentuzko golegileak Burgik aterako du falta, ezerezean geratu da, berriro ere Atletik erasoan. Burgos Bengoetxeak Guillermori eginiko falta dirazi du. Mikel Jerairi, Jeraik Xabi Etxeitari. Eta Kasai Oskar Filekin jokatu. Gerai daba, berriro ere aurrerantz egin nahi duena. Borja Bigera ondoan. Javi Erasorekin jokatu nahi eta jokatuko du. Mikel Ricok ikutu. Area barnerantz. Ondo iristen ari dira are inguru hortar arte, ez? Horretik ondo mugitzen du, baina Jeraik baloia hartu eta pixka bat barrura egin duenean. Baloia eraman eta horre Sporting gelditu da, etzekien erten ez erten, eta horri aprobetxatu du area barruan baloi bat sartzeko, ez? Bestela oso leku gutxitan jokatzen nahi dira jokalari guztiak Sportingekoak, eta benetan zaila da hortikan zerbait ona ateratzea. Bai, ona ateratzea eta landu behar da, jarraitu behar da, pazientzi puntu bat eduki behar. Eta bigarren mailan ikusi genuen, gainera egoera ezain erosuetan, baino Bezga jokalari dotorea dugu. Gerai berriro, Enrik Saboritekin beste galean jokatuaz. Honek area barnerantz jartzen nahiko du, hortxe aukerari garbiena. Baina bi abagune izanagatik Guillermok ez du asmatu, etzen urruti gola joanan. Bai, kaldi hona egin dute, berriro ere berdina, pixka bate barrutik asartzeko aukera horretan itxi egiten dira, asko izten dira, askotan gehiagire bai, eta hor Saborite baloi hona hartu du, erdiraketa ona da, oso ona, Guillermo ondo dijoa baloi horren bila, eta bi aukera izan ditu, ez? Lehenengo horrematean atesainak atera dio, eta bigarrengoan atzelariak atera du, barrua zezan baloi bat atzelariak atera du. Ekin egin behar da, saiatu. Bai, derrigorrez. Usten dut, ritmo pixka bat falta zaiola partidari, biziago jokatzeko, gertatzen da hori oin eskatzea benetan zaila izaten da, baina ja aurrera pausutxo bat eman behar da. Eta dendik oso bat garbi dauka, ez? Egiten ari dena badaki zer egin behar duen, barruti sartu, galera baloiak zabaldu, eta horre pixkat Sporting izten denean aukera horiek etorriko dira, ez? Bai, baina bueno, orain arte ondo tapatu dute Sportingek lan ona eta asko egiten ari dira hor, eta baina, bueno, ematen da errestasun handiarekin iristen dela Atletikare inguru horretara. Lustondo, Borja Bigerarekin ikutu. Borja Bigera iltasunean sartu da, baina ondo atera zaio. Lustondorekin ikutu, Guillermorentzat berriro, izkin egiten saiatu beretzat errebotea, eta tepetik atera du Victor Ruiz, atzelariak. Ez da bagunea galdu, Mikel Rico aleginduko da. Argazkirako jaurtik eta txaloak biltzeko, baina baloia Pitxu Cuellarrentzat izan da. Berriro ere barruti jokatzen dutenean,
aukera sortzeko moduko baloiak ipintzen dituzte, ez? Lehengoa Guillermok aukera hona izan du, atezaina oso ondo atera zaio lehengoan, ikututa dana egin dio baloiari, baina buelteardia emanez, berriro atea asmatu da atzelare atera du, atepetikean, ez? Eta Aaron Mikel Erkorrena asko zesailagoa zan, ez? Baina, bueno, derri horreze, ez zaukan inorre usteko aurpegiz eta erremate hona egin du, atea asmatu du, eh? Ez da erraza izango, horrela asmatzea. Erruti nagusi da, errestasun hondiarekin jokatzen du. Baiak Sportingen alde adierazi du falta, partida hau 25. minutuan da, eta aipatu hemendik 5 minutura arratseko 7etan, hemendik urrutixeago, Ermelo inguruan Realak bere demoraldi aurreko 4. partidari ekingo diola, gaurkoan Kenia Sport talde turkiarraren aurka, euren herrialdean 3. amaitu zuten taldearen aurka, mendenak dabiltza proba lanetan. Belardo ikusten dugu, 5 bere jokalari begira eta Atletikeko estafeko ordezkariak ere badituz euren eztabaidatxoak eta euren ikuspegi desberdinak, baloia zaratago, mugimenduak eta bestelakoak ere ondo arakatu eta ondo jarraitu behar dira. Piskat gelditu inda, Jonan. Ba, bizka bat logikoa da, ez? Ja, goeta 5 minutu eta, bueno... Batez ere nik uste Atletik ere ritmoan dagoela, ez? Gauza kontu egiten ari da baloia berreskuratzen du errestasun handiarekin. Naiz eta irabazten egon Sporting, iruditzen zaite Atletik baino pare bat pausu makalago dagoela, ez? Hori iruditzen zaite, ez? Atletiko hobeto dagoela iruditzen zaite, hobeto errestasun gehiagokin jokatzen du, argiago dauka zer egin behar duen. Eta izan ditu bere aukerak. Datu bat aipatze aldera Juanan, aipatu Ikongo Sportingek gaurkoa duela, demoraldi aurreko 4. partida, eta momentuz ez duela bakarrare irabazi, lehenengoa berdindu egin zuten, eta ostean aurreko astean Portugal aldean egon ziren demoraldi aurrea beste modu batera edo etxetikat, mareotikat prestatzen, eta Feirentzen aurka 2 eta huts galdu zuten eta Rio Ave, Portugalgo lehen mailan ari den taldearen aurka 1 eta huts. Nacho Mendez baloiarekin, Isma Lopezi ustez eman baino Burgirentzat utzi du, Javi Eraso horri oztopo egin nahian berriro ere nola eroala. Area barnean sartu da Burgi, eta aldaratu duena, oraingoan bezga izan da, este galetik, eraiki nahian. López. Miguel Lezama utzi zuen eta izen bat egin du orain, ikon artean. Eta aldortatik Sportingen asko mandiola, bai biharrengo mailan eta lehen urtean ere bai, ez? Kapitain de dana ipini dute gaur, Ozta, ez da iritsi horrakoan Guillermo, Guillotxak nagusi. Ira ondo elkarru lertu, Victor Ruiz eta Pitxu Cuellar barkamen eskatu dio 22 zenbakiak Victor Ruizek. Galtzen junarren Atletik nagusi da partidua. Total. Bai. Dago bate zalantzarik alde horretatik. Osak errestasun gehiagokin egiten ditu. Baloia errez berreskuratzen du. Sporting asko kostatzen zaio zelai erdia baloia jokatuta pasatzea eta Atletikek errezago ikusten du dena, ez? Jokoaz den. Borka Lustondo alegindu da, ostean berreskuratzen, ez dauka jarraikortasunik Burgiren area barneratze batzuk enduta,
Sportini asko kostatzen zaio behar bezala jokaldi eraikitzea. Borja Biguerak azkar batean ikutu nahi izan du Guillermorekin, ezerezean geratu baina egaleratu. Javi Eraso. Mikel Rikorentzat baloia orain, area barnerantz, kanporantz doa. Erosoa ez duen oinarekin, saiatu da Rick Saborit, baina kaldia ezerezean. Ikusten dugu ez, Atletikek galeko bilak bai Saborit eta bai Eraso hor zelai erdira juten dirala eta guain Saborit izan da horre biharrengo zutoinean baloia erdiratzeko modukoa izan duena, ez, errematera junta zegoen. Eta Eraso izan da baita ere barnekaldia egin duena area barruan, iruditzen eta du horretatik oso gora junta daudela jokalari horiek, baina sistema honekin eske beharrezkoa da horrea jutea. Hortara kondizionatu behartzen ditu. Eta hor ikusi gulen errepikapena, ez, eskuan jo diola askotan, repailak erabakitzen du, ez, nahita nahi gabe hori baino gehiago, jokoan zer ikusi handia izan duen ala ez, baina kitatu azunetan zer rekatatu. Tartean jera ikusi dugu Xabi Etxeitarekin hizketan. Esperientzia dunek gomendioak eman behar. Guillermo berriro ere borroka batean buruz. Jokaldiari bide eman aian. Bilbotarrak ez du lortu. Nahi zuena, baina azkar erreskuratzen duten nola edo ala talde zurigorriko ordezkariek. Lustandok ikutu. Falta Atletiken alde. Justu antzean Sporting, Bai. Irabazten egon arren, justu antzean ikusten da. Jokalari gazteak eta jokatzen egila hori ere bai, kontuan hartu behar da, baina Atletiken ere bai, ez? Bai. Eta beroa ere denentzat egiten du beroa. Bai, eguraldia eta jarrik alde horretatik guztiak. Badago, baina iruditzen zait eguraldi hona dagoela, gainera zelaiare oso ondo dago, aitzakirik ez dago. Uste gehiago dela Sportingera gasoa da Atleti daukala aurrean, ez? Atleti ondo ipinita, zelaian, gola aukerak izan ditut, ez du asmatu, baina partidako kontrola ematen, bai ritmoa, bai dena, ez? Iruditzen zait alde horretatik nagusitasun handiarekin dagoela zelaian. Marka joan ez, baina zelaian bai. Bezga, baloia. Egaleratuz. Kanpora joan da, aipatu. Sporting balbetxiki batean sartu dala. Portugalgo estatxaren ostean izan ere. Astelenean medikuak atera behar izan zuen, prentsaurreko bat ematera. Dauzkaten lesionatu mordoa direla eta guztira. 8 min hartutako. Eta hoien artean ustezko titular batzuk ere bai. Baina, horre moraldean gauzari txarna izaten da hori, lesioak izatea, zeatik mostez daitu, ezi gote bale emazia ostugune, entrenamenturik gabe, gainera horre moraldi txar bat egite bali maztu gero nabaritzen da urtean zehar ere, hori ziur, eta hori oso garrantzitsua izaten da, ez? Eta alde horretatik Atletik baditu batzuek min hartutakoa baita ere, baina gozarik hori izaten da, dana ondo juteaz. Atxeden aldira joan aurretik berdindu nahi dute Valverderen ordezkariek. Jeraik Javi Erasorekin ikutu. Berriro ere Jeraintzat baloia. Pentsatu non dauden hiru zentralak, ez? Jerain nintzegoen da Etxeitan nintzegoen baita ere, ez? Sobreratuta. Non dagoen Sporting sartuta baita. Hor baloia askar mugitu behar da, min egitea nahi balima da. Ez dela oso zaila da, jende asko goten dalako, leku gutxi baloia jokatzeko. Denbora gutxi ere bai pentsatzeko, beti bizkarrez hartzen duenak askar jokatu behar du. Ondo utzi dio Borja Biguerak, Guillermori berriro, Guillermo Biguerari. Atze xamarrean geratu zaio, iragan denboraldian Leganesen aritutako jokalariari, Jeraintzat. Aukera Bezgak Rikorekin ikutu berriro ere. Atzelariak, Jeraik, Javi Erasori honek erdiruntz. Eta Guillermoren burukada hori, kanpora. Kornerra izango da. Jokaldi hona egin dute Biguera eta Guillermon artean, ez? Batek kinu, baloia pasatzen utzi, hor ikusten dugu, baloi hona ipintzen dio, berarekin jokatzen nahi izan du, baina bizka bat aurreratu eginda. Guillermo ja erremate bila, baina atea aurrea junda, eta horre baloia atzean gelditu zaio. Jokaldi hona, biak oso ondo konpondu dira.
Ez da saiatu faltagatik izango Juanan, ari dira pixkanaka Diana Jonaia. Beste aukera bat. Eta zerpentsatuarekin apurtuta Abelardo jauna. Bai, ez zuen uste alaka horrepaso emango ziotenik. Gainera... Ez zuen uste irabazten nongo zenik baita ere, orain arte pasatu diran 35 minutu hauek. Zeti iruditzen markailuak erakustuen denize pasatuan zelaian, ez? Baina hemen betiko izaten da, asmatu ingar izaten da, ez? Hemen aukerak bai, baina... Sartzeko. Ate barruan, Atletik orain arte ez du bate sartu. Desga berriro ere, kanpokaldeko oinarekin baloia kontrolatuaz, hori Enrik Saboritentzat joan da. Honek Hilekin ikutu, Hilek Besgari. Besgak Gorka Elustondorekin ikutu eta suabe atzealderuntz Xabi Etxeita. Pauso bakoitza ondo tinkatuta, finkatuta Jeraintzat. Jeraik Borja Bigerarekin ikutu. Borja Bigerak egaleratu Javi Erasorentzat. Nora edo ala aldaratu dute arriskua. Sportinekoek baina Atletik da baloiaren jabe. Jerai. Zurrakoan asmatu berriro ere Burgi da errebote hori hartu duena. Korrikaldi hau paroan doa, aurre alderuntz. Eskean dauzka egaletan, baina galdu egin du Burgi. Bai, horre, nik uste Etxeitak pazientzi puntu bat izan duela, ez? Bere bila joan beharrean bizka bat itxaron, atzelaria bere ingurura torri arte. Eta hor, ja, ezterrezean gelditu da Burgi egitea nahi zuena, ez? Baina berriro ere harrapatu dituzte kontrarasoan, ez? Jokalari gehiegi, 3 atzelaria bakarrik. Eta denak baloia baloiaren aurretik jokatzen, ez? Baloia gatzen denean, zuloa aurkitzen dute Sportingekoak, ez? 2 aldiz aurkitu dute batean penalti egin dute, penaltia, falta bai bat zegoen, baina are askanpo ibitu zait, eta bigarren hau izan da. Eta gero datua ikusteko izango da, Juana, baina iragan astean zur eta lur geratu ginen, eta gaurkoan ere alatxo izango da, baloia betzaren ingurukoa, gaurkoan ere nabarmen Atletik nagusi. Bai, zalantzari, gabe. Hemen gaina sekulako diferentzia hongo da, hori ikusten dugu, 78ko Atletiken alde eta mabikoa, ez? Alde horretatik ez dago zalantzarik. Partioan ere ez dago zalantzarik Atletik jokatu dira minutu hobea izan dela, ez? Gertatzen dena ate aurrean ez duela asmatu, hori bakarrik pasatu da zelaia. Gertatzen da baita ere bat izango du, baina eske ate aurrean asmatu egin behar da. Horre ez dago, ez? Olako indiferentzia ikusten da talde batetik bestera. Erik Saboriten enegarren erdiratzea, lehengoan ez du behar bezala bideratu Zamako arrobian zaildutako jokalaria. Ikusten ditugu, Sportingeko aulkian zeuden jokalariak beroketa lanak egiten. Artean da, Lillo, hori ekarpen berrietakoa, Pikon aldean, 3 denboraldiz, Eibarren egon ostean. Ez da oso urrutira joan, baina apur bat atera da Eibartik, eta orain Abelardoren esanetara egonen da. Jeraik, Abi Erasorekin berriro ere jokatu. Honek Borja Bigerak Besgarekin. Besgak enkapausoa atzera egin eta beste beginune bat hartu nahian Saboritekin ikutu du, aurreratu da. Mikel Rikoren buruka da. Kanpora. Zondo Borja dago, Borja Bigera lehenengo zati hona egiten ari da. Leku honak aurkitzen, gainera berak aurkitu ditu leku horiek, baina gero jokalariak ere aurkitu dute bera, ez? Eta baloi honak ematen dizkio, kontrolak oso nadira berea, paseak ere bai. Postu horretan beti eroso ikusten da, erosoago behintzat. Bai, goia baina asko sobeto, bera gustorago sentitzen da hortik, eta bigarren gole erro horretik sartzen da gustorago sentitzen da, beti izan da olakoa, ez? Realean egon ziren ikusten gehiago hortik egitezuela. Eta egia da, hori komentatu genuen Euskaren aurka, harritu nintzen batez ere Gasteizen nintzen denboraldi bat horrelari bezala jokatzea, ez? Konfiantza handia hartu zuen, atea ikusi zuen eta sekulako denboraldi egin zuen, pila bat egin zuen. Gol beteka da, izan zuten denboraldi hartan Kabazorroek.
Xabi Etxeita baloiarekin. 28. minutuan, 7-8 minutu falta, lehen zati amaitzeko, eta Atletikek berean jarraitzen du. Berriro ere Javi Eraso atzeruntz begira, Xabi Etxeitarekin jokatu, eta urruti ezpada baloi hori ere Enrik Saboritentzat izango da, oraintxe joan den bezalaxe, berak egin nahi izan du iskin, ez du behar bezala aurreratzerik lortu, Endezek atzealdean ikutu, aurrera, baina Jaime Saldusamar horrako jokaldi horretan, Carlos Castro ere saiatu da, baina kanpora. Eta zaila Sporting nahi duena, lehenengo golean lortu duen jokaldi hori egitea behin da berriro, baloia berreskuratzen duenean, bi hiru ikutu eman baloiari lapurtzen teleko horretan, beste taldea bizka bere ganatzeko inguru horretara ekartzeko eta ilusio jokatu. Mendez. Zerezean eta Mikel Rico eraunsi batean aurreratu nahian, Enrik Saboritekin ikutu. Falta behintzat lortu du, denbora askotxo iraundu hor baloiarekin eta aurkari etorri zaio. Hor gertatu dana, Sportingek falta atera duen momentuan, jokalari asko baloi luze baten zaiz zeuden, defensako lana egiteko, eta harrapatu ditu lekuz kanpo eta Saborite baloi hartu duenean itxutxu aurrera junda, baina esi batekin topo dindu. Borja Bigueraren alta ateratzea. Baloi hona zen, Bai. Hor, atezainak egin dena, ondo dago, urrundu du, oso ondo, baina hain behian jo du baloia, estuakin hartzeko ere, aukera zeukan, Ez da eroso aurtengoan ibiliko, Pitxuko Eiar, konpetentzia edo leia gogorra ekarri diote, Mariño, Levantetik etorritako jokalaria eta behintzat ATP-an Sportingen izango dute denboraldian zehar leia, eta badirudi ez dela xamurra izango. Hortxe Erasoa, Mikel Rico Eraso ere ikin nahian, eta oraingoan bai, konan entzun dizu, eskuetan hartu. Bai, ondo atera da, ondo neurtu du, osotxo bat aurreratuta zegoen atetik, eta horre olako baloietan batezain ateratze bali ma atzelariak segurako lasaitasuna izaten dute, deskonfiantza eman behar du atezainak momentu egiten. Urte mordo honek ere futbolean, Koiarrek, ez da oraingo txekoa. Ez, ala neurrian aurrera egin garra beti, Atletico Madriletik utzita, joan zen Eibarrera, eta Guillermo, atzealderuntz, Mikel Rico, Borja Biguerarekin ikutu, Erasorentzat eta asaitasun handiarekin Jerai iri. Mandio Basaurikoak, bera da Mikel Rico, area barnerantz, lotsagabe joan nahi duena, errebotetxoa aterrikote zaio, ez du behar bezala hartzerik izan eta Oia berriro ere Sportingentzat. Javiguerak, Ricorekin ikutu. Sportingeko argi daukate, gora ematen diote baloiari. Se ruega a los espectadores que en el descanso, tras la finalización del partido, accedan al terreno de juego. Gracias. Repetimos que los espectadores... Atletik eroso ikusten da. Lasaitasun handiarekin, egaletik asko jokatu du, baina benetan barruti jokatzen duenean, Borja Biguerarekin lotzen duenean bere jokoa, Mina asko egiteko aukera asaltzen da, ez? Bineta berriro hortik, egaleti bai oso zabalik jokatu eta hori da pixka bat zabaltzeko Sporting, gero barruan zerbait bilatzeko eta aurkitze bali maute gola aukerak gutxienez baloi arriskutsuak etortzen dira, ez? Desga daba, berriro eraiki nahi duena Ricorekin ikutu, aurrerantz doa, baingoan egoki iskin egin, Guillermorentzat zigoan, baina nola edo ala mozteko moduan izan da Sporting. Zerrez berreskuratzen du, gainera bai, bi pase egin ditu Sportingek eta Atletik baloia hartzen du. Hor falta zaio, azkeneko bukaera hori. 25 metro horietan, bizka bat argitasun gehiago, ez dakit, movimentu gehiago, zerbait ez, baina nagusi izan da lehenengo zati osoan Atletik.
beste alderuntz Gilek. Ez da, bezala. Iritsi. Azken minutuan sartuta Garaba. Hengoan luzapenean sartu zuen, Markel Susaetak. Pesga asko asaltzen da jokoan, antolaketa horretan asaltzen danean, bat zerbait ezberdin ikusteko aukera izaten da, ez? Irezizi aukera ematen dio berarekin jokatzeko, beraiek oso atzean sartzen dira eta horre aukera badago, ez? Eta eritze aldo horretatik aukera hori dagoenean, zerbait hobeto jokatzeko aukera, ez? Eta bueno, lehenengo zatia bukatu da, baina arraroa da utzeta bateko maitzarekin bukatzea, eta ikusi dugun Atletiken nagusitasuna lehenengo zati honetan, merezitzen zerbait gehiago eta izan ditu aukera, gerratzen da, batean ez dut asmatu. Zalantzarik ez, baloia betzan nabarmen, zurigorriak nagusi, jokaldietan, abagune sortzen, horretan ere nagusi, Valverdere mutilak, baina markagailuan begiratu ezkero, hutseta bat, Ikongo Sportin aurretik 9. minutuan, Burgik sarturiko penalti bati esker, jokaldia bera zalantzagarri izan da, epaileak penaltia adierazi du eta horretxekin sareratu dute, arratseko lehen eta gol bakarra momentuz, eta ikusten dugu, Ernesto Valverde, Andoni Imazekin batera, ez dugu oso apuratu ikusten. Apuratu zertarako, apuratu behar duzu, ez? Partioak galtzen zeralako. Itxura ona erakusten ari da bere taldea, eta hortxe ikusten ditugu hainbat eta hainbat jokalari, izango da, iraultza, bigarren zatian, ziurrenik, goitik bera aldatuko du talde. Ematen du Sportingek talde aldatuko duela, ez dira sartu ere egin, aldakelara, zergatik aukira jundira denak, eta nik uste talde horretatik ere hor aldaketak egon dira, ematen du Atletikek aldaketak gutxiago egin dugu. Eta datuak ikusita, batek eman digu atentzioa, 16 erdiraketa, area barnera, bada zerbait. Bai, baina 16 behar dira, baina gero arrematatu behar dira beste batzuk, ez? Horixe ba, lehen zatiak, Leioako sarriena futbol zelai honetan utzi duena momentuz Sporting aurretik da, Atletik hutseta bat galtzen, mendik minutu batzuetara bigarren zatiarekin etorriko gara eta ziur beste protagonista batzuk ikusgai egonen direla udaparteko lagunarteko honetan. Arratsalde on deizuela, berriro ere, mentxe gaituzue Leioako sarriena futbol zelaian, geure taldeen aurre denboraldiko partidak eskaintzen gabiltz iragan astetik aurrera, eta gaurkoan Atletiken txanda da, Ikongo Sportingen aurka, ari da lagunartekoa jokatzen, eta momentuz, emaitzak hutseta bat Asturiarrak aurretik doazela dio, baina partida egoki aztertu eta ikusita, Valverdere mutilak jaun eta jabe dira, hasieratik baloia betza ikusi besterik ez dago 79 eta 31, Juanan, markagailuan bakarrik Sporting aurretik, arratsalde on deizula berriro. Bai, arratsalde on. Bai, behin jaurti eta berako laitea hori gutxitan gertatzen da, ez? Oso gutxi iritsi da. Sportingek lehenengo zati eskasa baino gehiago ez du jakin izan Atletiken jokoa gelditzen, Atletiken joko hori kontrol hori hausten, ez? Asko kostatu zaio 3-4 pase ematea, baloia berreskuratzen zuenean luze jokatzea, hor etorri da ikusten ari gan gol hori, iruditzen penaltia kanpoan dagoela, penaltia kanpoan, falta kanpoan egin dela, eta gero epaile urruti harrapatu du, nik uste marrazainan agindu izan dela penalti pitatzeko, eta hortik etorri da gola, baina Atletikek izan ditu gol bat egiteko aukera, ez, golba baino gehiago egiteko aukerak, ez, partidua galtzen ari da, baina galtzen ari da batez ere atea aurrean ez duelako asmatu, edo atesaina ondo egonda, eta atzelariak ere bai, zate atzelari bi baloi atepetik atera dituzte, eta alde horretatik lehenengo zati osoa Atletiken kontrolean egonda, momentu batzutan kostatu zaio ondo jokatu eta aukera sortzea, baina sortu ditunean ez du asmatu ate horrean.
Askotan esaten dute partida hauetan entrenatzaileek partida hauei dagokienez emaitzaz gaindi sentsazioak eta emaniko itxura izaten dela eta pixkanaka jokaldiak aztertzen hasita, egaleen protagonismoa Borja Bigeraren parte hartze hori aipatzekoa. Bai, batez ere Borja Bigerarena, ez? Bueno, kasu honetan ikusten ari gara hiruko defensa batek hiru zentralekin jokatzen ari dira, bai Eraso eta bai Zaborito sogoian jokatzen ari dira. Barrutikan jokatzen hasten direnean eta Borja Bigera aurkitze balin maute joko horretan beti baloi ona ateratzen da. Orain, lehenengo zati horretan hori ikusi dugu, baloi onak atera dirala eta hortik etorri dirala jokaldi honenak. Eta hor Borja konfiantzakin ikusten da, ez? Baloi onak ipintzen, ez? Eta alde horretatikan ematen du lasaiago bezala eta hobeto jokatzen ari dela bera, ez? Gertatzen da, taldeak ez duela asmatu. Bestela markailoan aurretik egoteko moduko jokaldiak eta aukerak izan dituzte. Ez hor ikusten dugu hor rematea baita ere Guillermorena, gero bestea hori barrura joan baloi bada, erdirak eta on batekin, eta alde horretatik atetik izan ditu bereak, ez? Izan ditu aukera onak, baina ate horrean ez da ondo egili. Hori da, Burgik sarturiko golarekin, Gijongo Sportin aurreratuta, aipatu baita ere, aurre denboraldi honetan, atletikei dagokienez, Arrobiko edo iragan denboraldian Bilbao Atletiken aritutako 4 jokalari, dabiltzala lehen taldearekin prestaketa lanetan eta hoiek guztiek jokatu dute, lehen zatian, Besga, Jerai, Saborit eta Gil dira, eta eurentzat ere minutu importanteak garrantzitsuak zalantzari gabe, ez dakigu oraintxe bertan bigarren zati hastearekin bat, Ernesto Valverdek goitik bera taldea irauliko ote duen, edo minutuak aurrera doazen einen egingo ote dituzten aldaketak, baina eurentzat ere aukera ona zalantzari gabe. Asai daude, Atletikeko jokalariak, Gijongo ordezkariak ja prest zelaian, eta aipatu, ez dela euskal talde bakarra, gaurko honetan, une honetan, lagunarteko jokatzen ari dena, Reala Holanda inguruan Ermelon ari da astea pasatzen eta gaur arenen Kenia Sport talde turkiarraren aurka jokatzen ari da momentuz utxean dira eta alabez berriz Unión Deportiva Logroñesen aurka ari da jokatzen. Maten du Sportingek 11ako berri bat aterako duela. Bai. Hor daude dena prest. Liore aldakeletara junda, baina horre nik uste dut 11ako horretan aterako dela. Eta alde batetik hobeto da, ez? Partiduntzako horren ikusten dut, eta jendearentzako eta ikustean egunentzako nik usten dut horrena hori dela, ez zergatik garai batean ez dakitzen bat aldaketa egiten ziren, eta horre dana puskatzen zen, ez? Eta hor da arratseko edo eguneko protagonistarik handienetakoa, bere adiskide hoiekin hau laguna handia du, Iker Muniain laguna handia du, Fernando Amorebietak astelenen bertan egin zuen sinatzea eta argazki ofiziala Gijongo Sportingekin, Fulamen 2 denboraldi eta Middlesbroughen beste hainbeste egon ostean, Fernando Amorebieta aurtengo denboraldi honetan bederen Gijon aldean ibiliko da, berriro ere Espainiako lehen mailara itzuli da, eta talde zurigorri bat defendatuko du, baina ez Atletik. Bai, berarentzako ere berriro ere etxetik gertu egotea etorri da, Inglaterran egon da gero, oain beste lehenengo mailara etorri da baita ere, eta hori garrantzitsua da berarentzako, eta, aber ondo ateratzen zaion. Esan dugu, Gijonen oker ez bagaude behintzat denak aldatuta, bigarren talde berri bat ikusgai izango dugu, Asturiarren aldetik, Atletikek guztiak berdinak, Alberdek iraultza suabe egingo duela dirudi. Guztiak ustez prest dira baina baloia falta. Bai, horrik gabe, oporrik gabe gira. Txerrian Guillermo ikusten dugu. Goitik bera aldatu du. Abel Ardok. Victor Rodríguez izango da. Aurrearen arduradun orain 7 zenbakiarekin. Eta lehen zatien aipatu moduan Lillo ere, Ibarren aritutako jokalaria, bertan izango da 16 zenbakiarekin. Zatu atxeden aldien ez, baina partida amaitu ostean gaur eguneko albistegiak
ikusteko aukera izango duzuela, gaurkoan arratseko 8:30, ostean eguraldia eta jai selfie, eta gero, ETV bateko norbere saltsan saioa Nerbioi ibaiko ezkerraldian izango da, ustez marmitako lehiaketa batean parte hartuko dute, eta gaurkoan ikusi beharko da norbere saltsaneko ordezkariek, protagonistek, lehiaketa hori irabazten dute. Bertean aipatu hemen inguruan, taldeak edo gaurko sarrienako arduradunek ezarritako BIP palko honen inguruan, ditugula protagonista batzuk, Aritz Aduriz eta Raul Gartzia ikusi ditugu, eta une hauetan, instituzio berezi bat, Molinongo instituzio berezi bat, Juanani agur egiten, diosala egiten. Bada norbait esportinen. Bai, bada. Esportinen bakarrik ez. Izena etzait goratzen esan zazu. Kini, hori da, Kini. Bai. Gorka bilera da, baloia kontrolatuaz, edo kontrolatu nahian. Lasai hasi dira. Eguzki ere oraintxe dago emankorrenen, arratsaldean ez zebilen kupida gabe, baina orain gogortxeago ez ote dagoen. Sporting baloiarekin. Ematen du Sportingek baloia gehiago ikutzeko aukera daukala. Gainera, ikusita jokalari moldea ere, beste perfil bateko jokalariak, ikusten ditugu altura aldetik bederen, diot. En txikia ziren, ala? Hauek txikiak. Hauek txikiak. Bai. Bueno, ikusten dut baita ere berria dirala, eta berria beste bisitasun puntu batekin sartzen dira, eta hori da. Alde horretatik beti... Tartean gaina, udaparteko fitxaketa batzuk, aipatu ditugu Lillo eta Morebieta, Victor Rodríguez eta Mariño ere, Levantetik Sportingera joan dako atezaina ere, bertan da. Sporting! Erasoa eraiki nahian, Justondok nola edo alderatu, baina Asturiarrentzat baloia. Pasio motxean Skoxa Marreginai eta aldu egin dute Berderen mutilek Nando Morebieta baloi ikuitzea Guillermorekin ez dakigu elkarrekin aritu ote ziren entrenamenduren batean ere Fernando Morebietak 2013 denboraldian utzi zuen Lezama. Euri desente indu, eroztik. Bai, asko. Baina ematen duna da, bizka bat partidua aldatu egiten dela, ez? Aldatu egin dela. Sportingek baloi gehiago ikutzuko aukera. Carmona, baloiarekin, hau ere importantea da Abelardorentzat. Bai bigarren mailan, bai iragan denboraldian. Asko ematen dio, batez ere Molinonen. Hori da bere lekurik garrantzitsuna puntuak ateratzeko. Lehen urte, aurreko denboraldian ere horra atera zituzen puntu asko, horrek eman zien aukera lehengo mailan gelditzeko eta... Antxe bertzan, hain zuzen ere gaur ikusgai dauzkazuen bi talde hauek jokatuko dute Liga Jardunaldiko, 2016-2017 Liga Jardunaldiko lehen partida abuztuaren 21 arratsaldeko 6 eta 4 aurrera Ikongo Sporting Athletic aurrez aurre. Atxokasez ikusten dugu. Honek ere abiadura bizia berea du. Tarte txikiei espazio atera zale da. Eta baita atzelariak aztoratu zale. Bien bitartean Athleticeko aulkiko jokalariak egalean prest, pixkanaka zelairatzen joateko. Sporting eraso eraiki nahian Victor Zazpizen bakiarekin ezkerrarekin jaurti duena. Ondo aldaratu izan du Xabi Etxeitak. Eta kostatzen ari zaio orain gehiago gainera Valverderen momentuko taldeari. Bai, Sporting beste txispa batekin atera da, beste gogo batekin. Nik usten dute baita ere konpoketa bate ondela horre zelai erdi horretan, eta nik uste alde horretatik ere
hobeto moldatzen ari da bain, ez? Iruditzen zaite errezago ateratzen duela baloia, maila tekniko gehiago ere bai, eta talde sendoago bezala saltzen da, ez? Baita ere kontuan hartu behar da, jokalari jokalari berria direla, beste guztiak, eta horre intensia puntu hori ikusten da, ez? Nabaritzen da. Eta batzuen kasuan erakutsi nahi hauek ere. Javi Etxeita, atze aldetik, Mikel Rikorentzat doan baloia, nola edo ala Lio buruz eman, Fernando Amorebieta ez da moldatu, Guillermorentzat baloia. Kornerra zirudien, baina. Bai, baina ez duguna marra ikusten hemendik, eta igual marra pasatuta ongotzen erdirak eta egitea nahi zuenean Guillermok, eta hor gelditu horren ikusten, Amorebieta pixkak gelditu dela... Arra gainditu du, bai. Gelditu dela ustegabean, zertuen pentsatzen bere bizkarrean inorri ongo zenik, eta horre... Sorpresan harrapatu du. Bai. Besga, ikutu du baloia, baina rebote hori Sportingentzat. Baloia erreza ateratzen du Sportingekoain, lehenengo zatian gehiago kostatu zaio. Horremiste pase ez dut eman lehenengo zati osoan. Bokatu diran minuto hauetan, minuto hauetan osazpi, pase gehiago eman dituzte lehenengo zati osoan baina. Eta interesgarriak, bi Nacho, Cases eta Mendez, zelai erdian daukaten kontrol hori falta zitzaion agian. Oreka hori, azkarra apurtzen zelako eta atletik eroso zegoelako egaletatik eta baita barnealdetik ere jokaldiak eraikitzen. Ando Amorebieta. Bultak ematen dituen, baloiaren joko zoronek. Bai, pila bat. Askotan ematen du gainera, kasu honetan Amorebieta zuen gazte galdein, atletik gine bere ibilbidea egin da gero, eta... Mikel Rico, areaz kanpotik, ona zen saiakera, aizkoa zioan baloia, baina doi kanpora joan da. Mariñok ez du ikutu ere behar izan hortxe, Saurikoaren jaurtik eta Mikel Ricok ere nahi izango da urtengoan protagonismo gehiago. Bai, normala da, ez? Izan zuen protagonismo asko lehenengo urtean, gero aurreko demoraldian gutxiago. Azkenean taldeak behartzen ditutenak ondo egotera. Dana puntuan egotera, zergatik taldeak partida asko jokatu ditu urtean, aurreko demoraldian pila bat jokatu zuen, da horre danan beharra izaten da, eta dana preste egon behar dira momentu guztietan. Eta nik uste dut, Osarikoen atletiken aurreko demoraldian hori izan zen, bat falta, bestea falta, atatzen zenak beti maila honean jokatzen zuela, eta... Nekez akordatzen zen jendea falta zenaz, eta hori importantea da. Bai, eta hori da batez ere parte gutxien hartu duen horiek ondo egon dirala beti, eta ondo entrenatu dutela, Erairen erdiraketa, Guillermok ahoko zuloan, baina ez du behar bezala asmatu. Erdiraketa ona da. Ona. Eta rematea egiteko ere aukera ona, nik uste rematean utzi egin duela. Boin ikusten duguna lehenko zatiakin aldatuta pixka bat, da Gerai ondik eta gora joten dela eraso barrura sartzen da, eta Gorka Lustondo da barruan sartu eta baloi irtera horretan hirugarrengo zentral egiten duena, ez? Eta horrek ematen dio, kasu honetan bezala Gerai beste askatasun bat. Erdiraketa hori egitea, eta ikusi errepikapena irudietan, ez? Iruditzen zait utzi egin duela rematean, zatik ate horrean. Oparia ona zen. Bai, sekulako. Carmonak Itu nahi izan du ez inordea. Hori guztien dugu, berriro ere. Konturatu da Guillermo horregatik. Horre askotan, eskubiti datorren, eta batez ere ze postura zaukan ikusita eskerrakin erresagoa da, zergatik eskubiti datorren eskerra epintzea bakarri da, atera botatzeko, ez? Eta eskubiakin beste gesto bat egin behar duzu, naturala ez den gesto bat, eta hor utzi egin du. Etxeita eta Enrik Saborit, baloi hori alderatu nahian.
baina zailtasun gehiago Atletikek, ez? Lehenengo zatian erraztasun handiarekin kontrolatu du partidu osoa. Naiz eta lehenengo zati hori gatzen bukatu, iruditzen zait merituak eta jokoa eta dena atera duela partidu hori ez berdintzen egoteko, baizik eta irabazten egoteko, ez? Dagoain gehiago kostatzen ari zaio. Astunago ere egonen dira noski jokalariak. Bezga Javi Erasorekin jokatu. Hor Javi Gerarekin, Atzalderuntz. Javi Etxeitarentzat berriro ere lehen golekura. Eta arazori gabe hartu du baloi hori Mariñok eta azkar batean aurrerantz. Azkarregia gian. Bai, baina horrek egiten duena da atezainak horripini baloia eta kanpora gota du Etxeitak. Eta hor hasten dira jokatzen, ez dira atzean jokatzen hasten, urrutiago hasten dira eta alde horretatik aurrera pauso bat eman da. Ikusi ditugu Ortezkoak, denak euren petoekin, egalean, pixkanaka hasiko da, aldaketa festa, artean dira Iker Muniain eta Williams ere, iragan larun batean, Williamsek tira ona egin zuela, irakurri izan genuen berri paperetan, ez ziren, bi naparrak Williams eta Muniain ez ziren Hueskaren aurka aritu, eta hauek ere erakutsi egin nahi noski. Horrek usten dugu hain Gorka Luston duta, hain Bezga sartu da tartean, Gerai gorago atera eta Eraso barrura sartzen da, arazo gehiago sortzeko barrutik. Bizkat bere postuan, ez? Erosoago sentida din. Bai, baina bizkat desberdintasun puntu bat eman, ez? Lehenengo zatian, ez duk ikusi duzunean lehenengo zatian taldeak aurkaria nola jokatzen duen, bazuk baita ere horren kontrakoa egiteko zerbait egin behar duzu, aldatu behar duzu, ez? Eta Valverdek egin duena da, bai, jarraituko du horrela jokatzen, baina hori ninguet dena da, Eraso barrurago sartu, Gerai gorago atera, Elustondo obez gabietako bat ekarriko dut zentralaren ingurura, eta beste, beraiek ere beste gauza pentsatu behar, ez? Edrezean bezala, Juanan. Claro, hemen... Garia ize pentsatu eman. Taktika oso garrantzitua da. Partiduan, oso garrantzitsua. Jendea pentsatzen du taktikari ez dagoela, ez? Bate baloia hartu, eta ez dakitze, eta ez, hemen... Borja Bigera da, arriskoa sortu nahian aurrerantz doana. Hilek hartu, ondo berreskuratu gainera, baina hor kartetik sartu nahi izan dio baloia, baina ez du asmatu. Eta berriro ere asturiarrak dira. Baloiaren jabe, Eraso eraiki nahi dutenak. Ondo, Geraik, hor Urmaren eginez iskin ez di utzi egiten. Eta Lillorentzat doa, este galetik baloia. Errezago ateratzen dute baloia, ikusi duguan estututa zaudela, Atletik ondo presionatu dela, baina noraino atera duen, Lilloraino atera du, ez? Eta alde horretatik ikusten da beste puntutxo bat, ez? Jokalariak esperientzi gehiagokoak, errestasun gehiagokin erabakiak dituztenak, eta alde horretatik Atletirik gehiago kostatzen ari zaio. Galustondok, Atzalderuntz, Erasok, ez baina Gorkak dauka orain baloia, guztiak ere ezti guztien behar bezala, Hilek. Eratu, Guillermo, aurrera pauso egin nahian, baina berriro ere, negarren aldiz, bigarren zati honetan gertatzen ari den bezala moztu, Mikel Rikoda, horrera ikin nahian, ustuagatik ez da baloi hori sartu. Eta Lillok berriro ere galalde horretan baloia aurreruntz begiratu eta Viktorrek doktore egin dio iskin este galera bideratu baloia. Eta txurari gabeko aldaketa egin du Sportingek. Bai, handikan Kanella ondo zijoan bere bizkarretikan baloi bila, baloi askatzen, gertatzen dara, berak pentsatu du Carmona ikusi du, eta Carmonari baloi hon bat ipintzera, gero berak erdiratu, eta bukaera bateko beste bate, baina oso luzo zintzaiu. Hortxe ikusten ditugu,
Minutu batzutatik bestera protagonista izango direnak, azken aginduak hartzen, Ernesto Valverderen azken lideritzapenak, eta aurki zelairatuko dira. Eki bera aldatuko du taldea noski, gana. Esango nortzuk utziko duten, zein sartuko diren baizik. Atezaina esik, ez? Ondago elastikoarekin baina, ez? Momentuz atezaina ez. Eta sartuko direnak edo zelairatuko direnak, Eneko Bóveda, Arkel Susaeta, Iñaki Williams, Lona Urtenetxe, Beñat, Iturraspe, Iker Muniain, Lekue, Valentziaga eta Sabin Merino. Eneko Bóvedak ez zuen larun batean jokatu, eta hortxe dugu, hanan, Meikakoa bere horretan kokatuta, Geizoz batean jarraituko duena, Lekue, Bóveda, Urtenetxe eta Valentziaga, Beñat eta Iturraspe, Euskarri, Susa eta Iker Muniain punterditan eta Williams egal batean, eta aurrean golaren arduradun orain Sabin Merino 22 zenbakiarekin. Bat ematek izango du, 3. minutuan Meikakoa ematen ari dira, atzeratuta da bintza. Ba ez. Egun hartzekoen kontuak, eguzkipeko futbolaren historioak. Atezaina ezik, beste danak aldatuta. Kepak ere nahiko zuen oski, gaurkoan parte hartu. Aipatu dugun bezala, hemen palko berezi honetan, regalean daukagun palko berezi honetan dira, Aritza Duriz eta Raul García. Aritza Durizeken oski bokatu ditu oporrak, bihar itzuliko da Mikel San Joserekin batera, eta gaurkoan deialditik geratu direnak, Iago Herrerein atezaina, Ibai Gomez, eta hasieran aipatu moduan atentzioa sortu diguna, Ike Sol. Baina ikusiko du benetako partidua igual, ez? Ordu erdi bat, on bat ikusiko du, zeatik Sporting indartzua da. Biak fresko. Azaldu zaigu bigarrengo zati hasiera honetan, partidua kontrolatu du, gainera ondo eraman du partidua aurrera, eta baina Atletik bigarrengo taldearekin izango genuke, gauza biziago, nik uste ritmoa izango duela batez ere, eta garbi ikusten dena arrisku gehiago sortzeko aukera dutela. Iturraspe ikusten dugu hor, hiruko defentsa batzutan eraikiaz, baina lagunuz ere bai. Egiten duna da berak baloi irtera horretan hiruko bat egin, berak baloian basartu eta egalekoak batuz ere oso gora eramateko egiten duna, ez? Eta gero baloia luze atera behar duenean atezainak, bien tartean sartzen da baita ere baloiari defensako lan emateko. Atletik erasoan, eskotasunarekin orantxe atera berri dira eta protagonistak Lekuek Williamsekin ikutu ez du asmatu, baina Beñatentzat doa baloi hori. Beñatek Valentziagarekin jokatu. Luz etxo. Beste aldaketa. Nacho Mendez kenduko du. Zazpi zenbakien oski. Eta pentsatzen dugu aldaketa hau sendotasuna emateko egingo zuela, freskotasuna bi bizkar emanda. 26 zenbakia da zelairatu dena Txus. Eta Juanan aipatu, Reala orantxe joan dela atseden hartzera, lagun artekoan, goli gabe, arenen Konia Esporten aurka, aurkoa du, Eusebio Sakristanen taldeak, denboraldi aurreko laugarren partida, Holandako egonaldiko lehenengoa, momentuz, goli gabe. Partide batzuk jokatuko dituan kanpoan noin denak kanpora jungo dira, Atletik ere jungo da, Duen astean Atletik. Eibar ere jungo da, nik uste talde horretatik ere. Eibar gaur bertan joan da, atzo Mirandan jokatu zuten, bina berdin du, Mendilibarren mutilek eta gaur goizeko 8etarako Austriaruntz joan dira. Austriako lur lasaietan ibiliko dira. Eta hemengo beroak alde batera utzi eta bestelako
egonaldietan barneratuta ibiliko dira bai. Beñat, baloiarekin, eraikin nahian, Markel Susaetarentzat ondo egin iskin, atzean utzi eta Ibartarra bado aurrera, Iker Muniainekin ikutu, politia zen egin nahi zuena, baina ez du asmatu eta berriro ere, Txantreako semearentzat baloia, aurten etxerekin, ikutu, Zornotzakoak, Valentziaga lasai hartu, ondo ikutu Markel Susaetarekin, eta Lillok kornerredera bideratu du baloia. Txentzun dugu, txus, horixe da, zelairatu dena, 26 zenbakia. Markel Susaetak aterako du. Eta ona. Txokasesek, aldaratu baina berriro ere, errebotea Atletik entzat izanen da, Iker Muniain. Eikin nahian. Berriro pasatu dena, biharreko zatiera hasiera pasatu dena, Sportingek aurrera hartzen zion Atletiri baloia jokatzeko orduan, beste pizpa bat egin atera, berdinak gertatu zaio oin, ez? 60 minutuan aldaketak egin dituzte eta Atletiko hobeto ikusten da, ez? Eta argiago dutela jokalari baita ere, zer egin behar da, eta lasaiago ikusten da. Tenetxere barrutik ikustea ere, nola moldatzen den. Aurten etxe. Ezken eskerti bat ikutzea baita ere, hor jokatzeko aukera, beti daten da, posturak eta oso garrantzituak izaten dira, eta alde horretatik ari dut zaite. Eta orain da probalenetarako. Dena, probatu behar da, dena. Sistemak, nola moldatzen den, taldea, jokalariek, gustora dauden, nola sentitzen diren, sensazioak oso garrantzituak izaten dira. Markel Susaeta aurrerantz doa, Valentziagarentzat egaleratu, honek area barneruntz begiratu, eta Mariñok arazorik gabe hartu baloia, zale kornerra eskatzen zuten. Marrazainari begiratzen ziren epaileak eta Marrazainak hor utzen gauzan ikusiko, ez? Atezainak tapatzen dio pasatu den pasatu. Baina, kornerra pitatu, bakarra. Herriak izan du oraingoan hitza. Markel Susaetaren erdirak eta berriro, Neko Bobeda alegindu da buruz. Altadierazi du. Indartzu junda, Benetan indartzu junda. Hor ikusten dugu. Dudari gabe. Jaime Santosek hartu du min. Orantxe gainera. Aldatu ingo du. Orantxe aldatuko du. Nitu alena izan balitz. Eskertuko luke berak. Bai. Jaime kutziko dua, zelaia, eta badirudi horixe izango dela Sportingen azken aldaketa. Lori gaztea. Beste bat egonda, Karkasaia hundixa marra entzun dugu, Markel Susaetak eta Carmonak eduki dutena. Xabi Merino, Iker Munienekin ikutu, honek burua altxa, arearontz bideratu, baina bera erabaki du baloiarekin joatea, Iturraspek Valentziagarekin artez ikutu, etzen inor ordea eta rebote hori Muniainentzat, Muniainek nola edo ala bideratu, Nekue da alagunea sortu nahi duena, Lillok nola edo ala buruz, baloia Sportingekoen are horretan hiltzatua da, eta Valverde hortxari da, zaitasun eske. Hoita bat zenbakia da, zelairatu dena, Ruben gaztea, aurrelari gaztea. Atleti nagusi da berriro ere, lehenengo zatia bezala, ez? Lehenengo zati osoan bezala, leku honetara iristen, baina bukaera hori falta. Baina bi erdirak eta atera dituzte errematerik gabe gelditu diranak. Sportingek urruntzeko aukera izan du, eta gainera Atletiko jokalari inorrez, baloiaren gertu, ez? Danak urruti xamar, itxaroten bezala, ez? Bigarrengo baloi hori itxaroten bezala. Osai Merinaia goian jokatzen,
azken puntu horretan falta da norbait. Bai. Iker Munioin berriro ere baloiarekin Iturrasperentzat. Neke galeratu, Bobedarekin kutu berriro ere Iturraspe, Bobeda. Tenetxek eskean dauka Valentziaga, beste oxigeno bat emateko. Arkel ere badu egaletik, baina erdiratzea erabaki du, zelai erdiratzea. Eta William, Xabi Merino biak. Merinok hartu, Williamsekin ikutu, gora begiratu. Tikitaka hotxean ederkiari dira orain. Bai, ondo, kontrolatzen nahi dira, ez dute arriskatzen nahi. Nik uste dute partida kontrolpen euki eta baloia ez galdu, pixka bat landu jokaldia. Baloi jabetza luze bat izan eta gero pixka bat denbora hartu, ez, etorriko da, bate bere lanari usten diona o leku bate betegabe gelditzen dena eta hori aprobetxatzeko, ez? Eta hori inbeharra dagoela, baloi jabetza luze batekin egiten duzuna, bestea pixka bat baloiaren atzetik ibili eta batenak gelditzen da, pixka leheno, pixka berando. Hortxe lekue, atzetik eta bestetik joan lortu du, arearuntz gerturatzea, eta aita kornerra ere. Eta inertzia kontuak izan dira joana, baina bigarren zatiaren hasieran espezala, orain Esportineko ordezkari guztiak, 3 laurdenet inguru horretan sartuta daude. Bai, lehen komentatu, lehenengo zati izan da Goitibera Atletiken aldekoa, ez? Eta baloi jabetzan bakarrik ez, baizik eta aukiretan, eta bar, utzeta bakartzen bukatu dute. Bigarrengo zatia hasiera Esportin hobeto hasi da. Jokalari berriak atera dituzte eta jokalari berri horiek beste txispa bat eman diote, beste indar bat eman diote hasierako metro horietan eta horren nagusitu eginda, naiz eta aukerarik ez sortu, ez? Baina Atletik bere gero talde oso aldatu, atesaina utzi bakarrik eta beste 10 aldatu dituenean, ja berriro ere baloi jabetza hartu du, kontrola hartu du eta berriro ere nagusitzen ari da, ez? Gertatzen dena da golaukera argirik ez dula izan, ez? Erdiraketa onak egon dira eta jaurtiketaren bat, baina golaukera argirik Guillermo izan duena eta errematean utzi egin duena. Bigarren zati honetan ez dute Marino pitxu kuellarra adina behartu eta hori ere zerbaiten seinale da. Valentziaga baloiarekin. 21 zenbakia. Arkelekin ikutu, Markel Susaetarekin, Eki Williamsentzat. Gauza zailizko egin nahi izan du, baina ala ere baloia Williamsek dauka. Area barneruntz. Markeli bideratu. Eta nola edo ala, ere aldaratu dute, kostatzen ari zaizki azken minutuak, Juananek aipatu moduan. Eta teorian, Sporting horrela inbiko da partida askotan. Baloiaren atzetik, hemen egin duena da, aprobetxatu bere jokaldia eta gola sartu eta barkaioan aurretik ipini, eta hori ligan egite balin badu, horrek konfiantza emango dio, eta batez ere laneko gogo hori. Baina beti ez da suertatuko baloia hutsean geratzen partida. Partido askotan horrela egongo da. Eta hau barrenatu beharko dute Sportingeko. Alegia, sufritzeko ere ikitako taldea izango dela. Bai, zalantzarik gabe. Iturraspe baloiarekin area barnerun Xabi Merinorentzat ondo hartu dio aurrea. Juan Rodríguezi. Berriro ere rebotea, Valentziagak lortu. Zion begiratu error, baiak ez du ikusi eta hasieran. Bai. Arrisko ondia hartu du. Hortxusek arrisko ondia. Lasaitasun puntua behar du momentu honetan, ez? Ritmoan jokatzen ari dira, baloi jabetza ukiarren nekean nabaritzen da eta pausa puntutxo bat behar du taldeak. Gantzari gabe. Lekuek ondo hartu dio aurrea. Gauza txikia dira, baina gauza garrantzitsuak, ez? Zia baloia berreskuratu eta baloia kontrolatu duzenean olako jokaldi batean ezin duzu baloi horre kornerrean bukatu, ez? Eta iruditzen zaite horre kontu ondia eduki behar dela. Olako partidua, ez du dominatzen, kontrolatzen zeiten aizea, eta gero korner bat daukazu eta
arazoa. Aspaldiko partez aukera gerturatzea Sportingentzat, Carmona zain da hor, baina Mikel Susaetak aurre hartu eta baloia alderatzeko moduan izan da. Azken 15 minutuetan barneratuta gaude. Gogoratu, partidaren ostean gaur egun ikusteko aukera izanen duzuela, albistegiak gaurkoan 8:30, ostean eguraldia eta jai selfie, eta gaur 10:04 aurrera, ETV bateko Norbere Saltza saioa Nerbioi Beiko ezkerraldean izango da. Gaurkoan protagonistak kuadrillako Santurtziko Carmen Jaietako kuadrilla festan izanen dira, eta Armitako lehiaketan hartuko dute parte. Galdera, irabazi kote duten, 10:04 aurrera izango duzu ikusgai Norbere Saltzan saioa asteazkenero legez. Oraintxe aspaldiko partez, baloia gustora ikuitzen Sporting. Ez di askorik iraun, berriro ere, zerezean eta Asturiarrentzat baloia. Partida ritmo dauka, ikusten talde horretatik ondo dagoela, zelaiak ere laguntzen du, eta alde, iruditzen zait, dena gustora ongo dirala, ez? Atletik nahiz eta galtzen egon gauzak ondo egiten ari da, ritmo honean jokatzen ari da, Sportingek lehen komentatu duguna da, Sportingen partiduak horrelako izango dira gehienak, eta lehen holako partida jokatzea ondo etorriko zaio. Eta barneratzeko zuk esan dutuna da, sufrimentu bat izango dela baita ere datorren denboraldia, ez? Eta bueno, bakoitzak bere aldetikan batzuen patua da. Azterketa egiten dituztenean, bere etekinak aterako dituzte, ez? Bueno, iruditzen zaite Sportingek horrelako partido pila bat izango duela, ligan. Xabi Merino. Aierditik Markel Susaetari, bai hori egaleratuz, badoa pixkanaka Susaeta, hola edo ala aurrera, Rodriguezek kendu egin dio baina, eta Victorrentzat, aurtengo udaparteko fitxaketa garrantzitsuenetako batentzat Sportingek Elxetik ekarri berri duen jokalariarentzat, ondo kendu Beñatek baloi hori, ostia Muniainek Valentziagarei, Valentziagak Susaetarekin ikutu, Xabi Merinorentzat, Sabinek Markelekin ikutu, egaleratu, Valentziagaren erdiraketa. Hornerra izango da. Berriro eleku honetara iritsi dira, baloia lapurtu eta ondo jokatu dute, egalera emanez, Valentziaga ondo, Mikel ondo, hor gora junez, erdiraketa. Bueno, baina horrea iritsi ezko erdiraketa alegindu behar da ondo ateratzen, ez? Aurkariak alderantzi egiten du, ez? Erdiraketa oztopoa ipini. Bueno, Balio ikusten dugu, ondia izan ezarren saiatzen da. Txe, Atletiken aukera, eta bai, oraingoan bai, Jackie Williamsek, Jon Urtenetxek emaniko pasearen ostean, banakoa ezarri du markagailuan, eta saiatua den poderioz, 79. minutuan etorri da bagola. Bai, atezainak urruntzerak orduan gaineratzauken Atletikako jokalari inor, baizik eta bere taldeko jokalaria zituen, eta topo egin duen jokalariekin, ez? Salduta geratu da, bai, eta gero ez aurrera ezatzera. Eta Axeri, Iñaki Williams, esmatu du. Bai, merezitakoa, Bai. Nik uste merezitakoa berdinketa ez dela, igual garaipenerako gola merezi du baita ere, baina iruditzen zait Atletikek orain arte egin duen jokoarekin merezi duela partidua galtzen ez egotea. Etorri behartzuen goiz edo beranduago. Bai, hori, iruditzen zaite egin dutela eta sortu dituztela nahikoak gola egiteko modukoak, ez? Eta etorri behartzuela, eta ikusten zen gainera Sporting sufritzen ari zela, Atletikek bere aldaketa, aldaketa hori egin denean golpe batean, beste ritmoa, beste joko bat atera du, intensia gehiagokoa, egaletara erresi iztekoa, eta gertu ikusten zen berdinketako gol hori.
Eta sareratu duena Iñaki Williams, aurreko larun batean pase doktore egin zion hegaletik hasitako korrikaldi baten ostean Guillermori, eta gaur berak egin du bola. Emango dio, nek ere Valverderi ziur aurtengo denboraldia. Espada lesionatzen. Bai. Horrela moraldean eman zion, hasieran ere eman zion, eta taldeak nabaritzen du bera ondo dagoenean. Hori nabaritzen du. Gainera ritmo handian jokatzen du berak, eta horrek egiten du kutsatu egiten du baita ere taldea ritmo horretan jokatzea, eta asko ematen du. Kilometro mordo egiten ditu, honek, partidaro. Bai, egin eta erainazu baita ere, ez? Bai. Zergatik, berari jarraitu behar dionak eta taldekoak ere, bai, ez da aurkaria bakarri, baizik eta berak ipintzen duen ritmo horretan jokatu behar bali maezu, preste hontzaitez korrek egiteko, Hortxe Williams berriro earki, iskin egin eta Markel Susaetarentzat baloia. Markelek Williamsekin jokatuko du, ondo Fernando Amorebieta alderatzen, Markel Susaetaren jaurtiketak, Xabi Merinorengan ikutu eta baloia kanpora. Jokaldi hona hor, Amorebieta ondo ikusti duelako eta geldik igondelako, pasea sakona sartzean nahi zion Williamsi eta moztu du jaurtiketari zerbait falta izan zaio, ez? Ikusi Susaeta Hueskan segulako gola egiten. Eta gorretzaio, bera nahi duen bezala atera, ez? Ondo Amorebieta, esperientziak ematen duen pausa hori ezarriaz, ez da? Behar bezala esperatu eta itxoin da... Bai, ni uste Sportingi ondo etorriko saiola alako jokalari bat, ez? Esperientzia daukan jokalari bat, badakila lehenko maila jokatzen zer den, ritmo horretan jokatzea, ezagutzen du liga, alde horretatik taldeari oso ondo etorriko saiona da, gero ikusiko dugu nola dagoen, gu ez dugu ikusi azkeneko urteetan, da, haber, ze mailatan dagoen, bat ze ritmoa badaukan, hori dana ikusi behar da, ez? Este futbol batetik heldu da. Bai, desberdina, este futbol desberdin batetik, ez? Zuzenagoa eta igual berarentzako errezagoa. Fisikoagoa. Bai. Tira azken atxean sartua daba, banakoarekin, gaurkoan ere, galtzen hasi da Atletik, baina partida berdintzeko moduan izan da Valverderen taldea eta oraindik ez da noski amaitu, eta denboraldi aurreko lehen garaipena lortu nahi dute zurigorriek, hori eraiki, hori egituratze bidean dira Iturraspe baloiarekin, 18 zenbakiarekin, aurreruntz begira, Eneko Bobetarekin. Jokatu, honek Xabi Merinori, Fernando Amorebietari alde egin dio baloiak eta bazirudien eduki zezakela, baina Iturraspe berriro ere. Baloiaren jabe. Erdi horretan Sportingeko asko ikusten ditugu eta gero Valentzia bakarrik egalean. Piskak gelditu da, ez? Baloiaren aurretik falta dena da, hasieran talde berri sartu den momentu horretan erakustatzen mobilidade hori, ez? Mobitu jendea, batera, bestera, leku honak bilatu leku honak aurkitzen denean eta baloia daukan aurkitu denean paseon bat egin eta hori falta da, ez? Piska bat gelditu egin da. Jokoa Iturraspek eta baloia asko dute, baina bere aurrean oso movimentu gutxi. Sportingek ondik eta lasaiago, Sportingentzako, berarentzako naiz eta askotan aipatzen dugun duzela, emaitzak eta ez dira garrantzituak izaten, eta hori dana kontuan hartuta, baina berarentzako partidu hau ez galtzea oso garrantzitua da, hiru partidutan irabazi gabeon, gaur aurkari oso exigentea dauka aurrean, eta horre ondo egotea eta partidua ez galtzea, nik usten dut konfiantza puntu bat emango diola, ez? Jakinda aztertze bali maute ondo, jakinda beti Atletenin menpe egon dirala. Víctor.
Hori pase emanaz. Jaurti bai, baina Hornerra izango da. Eta beste euskal taldei dagozkien lagunartekoetan aipatu. Labes eta Logroñez utxean direla. Eta oraintxe aurreratu dela Erreala. Koniaspor talde turkiarraren aurka iragan demoraldian Turkiako ligan 3. amaitu zuen taldearen aurka. Utxeta bat irabazten txuri-urdinak. Gola, udaparteko protagonista izaten ari den Ikel Oiartzabalek. Importantea beretzat ere. Bai, bueno, importantea atea aurkitzea da, garrantzitsua, baina oin horre demoraldiko hauek hartu behar dira bezala, ez dago besterik, ez, emaitzari jende asko garrantzi handia emate, askotan egunkarietan ikusten dugu, irabazi du eta kizer batek, irabazi taldeak sensazioak lehen komentatu duguna da, hori da garrantzitsuna, ez. Lehen kasu honetan bezala, atletik berdintzen ari da, baina atletik sensazioak normalean hobeak izango dira, esportingena baina, zergatik, bueno, jokoan hobeto moldatu delako, gauzak hobeto egin dituelako, diferentzi nabarmena erakusten duelako, jokoak ez emaitzak, ez? Eritze hori oso garrantzitsua dela. Eta are gehiago kontuan hartuta, abuztuaren 21 lehen jardunaldian elkarren aurkarituko direla, egia da, Sportingi, Lora eta Pablo Fernández bezalako jokalariak falta zaizkiola, baina atletiki ere, Duritz, Mikel San Jose, bai. Laporte eta Raúl García falta zaizkio. Ez dago zer ikusirik gaur ikusten nahian partiduak. Lehenengo partidu horrekin, ligako lehenengo partidu horrekin, ez da ritmoan, ez ezertxo ere, zer ikusi izango denik. Arkel Suseta are azkanpotik jaurtik eta osatu du, baina kanpora joan zaio Eibartarrari. Lilo hori txartela ondo aterata. Oso berandu jundelako, gure aurrean izan da gaina Valentziaren sarrera hori, eta ondo atera dago, baspada ere, nahiz eta partida bukatzen ari, baspada ere, gelditu, ez. Hemen oso berandu dijoa, eta... Atzo izan zen horrelako gertakari triste bat esango dugu, Mauro dos Santosek Alain Oiartzuni falta egin eta min hartu du, galak utzitako jokalariak, Mirandesen diarduen jokalariak, eta importantea denak ere onik ateratze horrelako partidetan. Beti komentatzen duguna da, eta hori komentatu hasieran, ez? Minik esartze horre demoraldian oso garrantzitsua da. Jokoan ez dagoenean eserre, iruditzen zait goza lasaiago hartu behar dira. Ekuek ondo ikusi du Iñaki Williams, baina atzean geratu zaio nahi gabe baloia. Eta aratx, ondo nore bietak. Zela da dotorea horrak horretan utzitakoa txalo batzuk jaso ditu. Garo eta 8 minutu tardi, ja. Azkeneko momentutan. Zale batzuk, talde zurigorri animatzen. Aipatu hauxe izango dela, Euskal Herrian atletikei jokatzen duen denboraldi aurreko partida bakarra edo azkena, izan ere ja larun batean Nantesen aurka jokatuko du. Eta gero Ingalaterran, Southampton, gero Alemanian. Biliko da azken astean, liga hasi aurreko azken astean. Estatx berezi bat eginez, aurkari gogorren aurka Borussia Dortmund, Hoffenheim eta Schalke 0-4 izango dituzte Valverderenek aurkari. Iker Muniainek Williamsekin ikutu. Aixa marra egin nahi zuena eta errebotea Sportingentzat izan da. Gaurkoa proba hona izan da. Ikusteko baita ere taldeak bat saletuek zuzenean ikusteko aukera hori. Eta gero baita ere taldea aurrera posto bat ematen ari dela. Hueskan ikusi genuen eta Hueskan ez zela hain ondo egon eta hemen hobeto egon dela. Eta poliki aurre moraldea aurrera joan bezala atletik ere bere osoak ematen ari dela.
amaitu daba, denboraldi aurreko 3. partida hau Atletikentzat azkenean bana, galtzen hasi dira, Burgik lehen zatian eginiko gola tarteko, ostean Kosta eta izan badere Iñaki Williamsek berdindu du, banakoarekin amaitu da partida, larun batean Nantesen aurka jokatuko dute, Ernesto Valverdere mutilek, eta gure partetik besterik ez aipatu, aurki istant batean izango dituzuela gaur egun biko informatiboak, euskerazko informatiboak, hortxe ikusten ditugu Umesaia, memordoa noski euren idolo edo protagonista gustukoekin argazkiak eta enparauak atera nahian, aurre denboraldiko urrengo gurezita heltuten astean izango da, aipatu baita Alabes utxean dela Logroñesen aurka, Erreala utxeta bat Koniesporren aurka irabazten, Atletikek banakorekin amaitu du, baloiaren jabetza nabarmenarekin eta nagusi izan dira, baina hause gaurkoan aipatzeke geneukana, berdinketa Leioako sarrienan jokaturiko lagunartekoan, Atletikek bat, Gikongo Sportingek bat, heldu den astera arte.